Nik horatzen ez, batxilergoa utzi nuela, matematikak eta fisikak eta alako gauzak ni konturatu nintzen, horiek ez zirela nirezako. Leheno laguna bazka tindutena ziklo berdina. Aita eta makin zegin eta gero, erdi mailara jo nintzen. Baneki nola ematen zuten edo nola egiten zuten lana hemen. Konturatu nintzen, praktikoago diren gauzak gehiago gustatzen zitzaizkela. Klasea praktikoa da. Azkenen ukite ditugun automatizazioa montatzen ditugu. Erdi maila bukatu nuenean, erabaki nuen honea ekartzea. Eta giroa ikasleen artean eta irakasleekin ere oso ona da. Edo zer gauzekin laguntzen dute, baina ere asko, beraiek nahiago dute gure kabuz informazioa bilatzea eta martxan jartzea. Gelan da lan pixka egin ez da zaila eta ondo. Oso gustora. Etxe lagun asko egin ditut, Donostikoa naiz, eta hemen Hernaniko, Urnietako jende gehiago dago, orduan hasieratik jende oso ona. Azkenean denak adin berdinekoak eta denak ingurun ibiltzea, así que giro ona da. Hau bukatzean, hainbat gauza egin dezakezu, unibertsitatera jun edo lanera jun. Mendikan salida elektrizitate mundua eta badaude. Edozein enpresetan lan egin dezakezu. Dokumentazioa, zu praktikoa bazea, robotak, olako gauza ikutzen eta... Azkenean ikastetxe ezagun bada eta enpresaren aldetikan eta hola salida desientea azka. Oraintxe dualean nago, orduan praktikenak konbalidatzen du. Relazio ona daude enpresa eta ikastetxean artean. Eta orduan asko egizte ikasleak enpresa bialtzeko garaian. Ni kontratu bakat, orduan besteak praktiketan hasten direnean ni ja lanean nago, orduan denak epe berdinean bukatzegu. Ni praktikak ingoitu eta adunan, Irizazeko plantan. Oraindik ez dakit ze tokatuko zaiten itea, baina gustoa nago.